¿Qué tal, Nieves? ¿Cómo ves el contexto global actual? Las desigualdades van creciendo tanto en el norte como en el sur. Hoy el norte y el sur están en todas partes. El mundo está totalmente interconectado, el hacer de una manera individualista no nos lleva a ninguna parte. Olatz, nik uste dut orokorrean mundua gaixori dagoela. Zuk nola ikusten duzu? Nik uste dut euskarientzat garrantzitsua dela lankidetza, krisi global horren parte garelako. Lankidetzaren erronkari heldu behar diogula eta derrigorrezkoa dela elkartasun lanetan jardutea. Juanma, zergatik uste duzu Euskadi solidarioa dela? Hasteko eta behin esango nuke herri bat garelako. Eta herri bezala sentitzen garen heinean, beste herriekiko enpatia hori ikusten dugu, ulertzen dugu, eta pixka bat erraztu egiten du gure nortasunak, ez? Ha habido mucho tejido asociativo y está muy interiorizado en la sociedad esa importancia que tiene la solidaridad. Que hemos sido un pueblo que ha ido como hemos recibido. Esa relación con diferentes pueblos y diferentes formas de saber hacer nos ha hecho que la visión sea mucho más amplia. 80. hamarkadatik hona, hoi da aldeetako bat eta euskal erakundeek landu dutena, ez? Benetan, garapenerako lankidetza eta elkartasuna politika publiko bihurtzea. Nik nabarmenduko nuke euskal lankidetza parte hartzailea eta inklusiboa dela. Egiten diren gauzak, alde bien beharretara eta nahietara egokituak izaten direla. Tokikoari oso lotuta, nazioarteko mailako lankidetzak ez duen gertukotasun hori badu euskal lankidetzak, ez? Nos aportan mucho. La cooperación y la solidaridad al final nos hace ver otras maneras de hacer. Nos aportan otras formas de ver, de hacer, quizás de una manera mucho más colectiva, no tan individual. Creo que eso lleva a una ciudadanía mucho más universal, donde el bien común pueda primar. Harreman horrek, eragiten duela elkarrekiko ikaskuntza indartzea, ezta? Feminismotik edo ingurunearen zainketaren inguruan, antolaketaren inguruan, pila bat gauza ikasten ditugu eta guk ere, gure jakintzak eta partekatzen ditugu bertatik. Un mundo sin solidaridad. Bueno, me cuesta entenderlo, ¿eh? Y es cierto que muchas veces somos muy insolidarias. Garapenerako lankidetzak gabeko mundu bat, mundu gatazkatsu bat, hondamendira dijoan mundu bat. Uste dut lankidetza eta elkartasunik gabe jendearen egoerak gero eta txarragoak bihurtuko direla. No sé si es posible conformar una sociedad sin solidaridad. Euskadi va a seguir siendo solidaria, porque lo ha sido y porque va a necesitar ser solidaria. Euskal lankidetzak etorkizuna hortik izango duela. Herri garen heinean eta beste herriak sentitzen ditugun heinean, elkartasuna beti egongo da.